Arratsaldeon guztioi. Gaur, arratsaldean, lehenengo saio honetan, Einaut Etxamendi gure artean daukagu. Einaut Etxamendi nekazal peritua da ikasketaz, eta bere garaian ere ikasketa politikoak ere egin zituen. Erretiroa hartu eta gero filologia ikasketak egin zituen eta 2007an doktoretza lortu zuen Baiona Pabeko Unibertsitatean. Bere zaletasun handiena hori da, euskera, eta orain gutxi, Euskal Herriko Unibertsitateko Joseba Lakarra zuzendari duela argitaratzen hasi dira Euskal Hiztegi historiko etimologikoa. Hitz potoloak. Etxamendik berak bere lan hau argitaratu berri du eta inolako etekin ekonomikorik gabe. Aldiz, hiztegi honetan sekulako dirutza dago, atzetik interes oso garbi batzuekin. Etxamendiren liburua salgai daukazue hor 20 eurotan. Beste gabe, berari hitza. Bakarrik ez dut egin, hemen da nire lagun kidea, oso ongi dakiena eta guziz siberoaja eta erronkarikoa ere bai. Eta Txomin davant. Bere ationa davant. Behar nesazen, behar da jakin, behar noa ez aspaldi, oindikan Euskal Herria zela. Behar noko herri guzitan, badira, bi edo, somitaldiz, dotzena bat, etxe izen, gaur egun, oindikan, gaur egun euskararekin, nahiko erretz deszifratzen aldirenak. Beraz, liburu hori ikuseta, erintzan egoiten al, kontzientziaz, zerbait egin gabe. Etzen ahal egon. Ezen, hanbateko lelokeriaz bete-beteta dago. Problema da, jakitia, arazoa, nolaz, zer motivazio den, edo zer ezgaitasun. Dena problema oso hortan dago. Orduan, Gorrotxategi eta Lakarraren serian, gidaritzapean, egina da lan hori, ekiparen izena hor duzue. Orduan, berehala badagizien guk bezain ongi edo hobeki, ez direla presentatzeko nekeak. Orok badakiten, olako hotza egin duten, hotz publikoa gainerat, Iruña Beleiako aferan. Handiagoa egin lezake egun batez, horren kritika, adituek hartzen balute kontutan. Ezin da asma Euskaltzaindiaren labelarekin publikatu dela. Euskaltzaindian niz 50 urte pasa, urgazle, nire laneko nolakoa, metodoa, igorri diet. Erantzunik ez dutukan ez eta eskuratu zutenik ere. Orduan, ulertu behar da, ahal bada, zendako. Beraz egun, kusiko dugu, beraz, Gorrotxategiren eta Lakarraren gideratzepean egina den lan horren lelokeriak presentatuko ditugu. Orduan, eta ez da aski ertia lelokeria dela. Behar da hitzak hartu, hitzez hitz,
Beren hitza, ezkerreko aldian ezagria da, beren retolika, beren esplikazioniak, eta eskuineko aldian gurea, Txomlinek eta biek egin duguna. Orduan, batu bere liburu lodi hortan, 2000 hitz, gutxi gora bera. Historikoa deitzen du, ezen arxibuetan atzemaiten maitira Maria Ederra edo Mikelau Zabala edo Eroa edo holakoak. Orduan, hola hartu eta esplikatzen dute hitz horrek zer gordetzen duen barnean eskuali hitza zer den. Eta gero esplikazionia emaiten dute beherago asko elhabide erabilita onduan hek nola ikusten duten hitz hori nola den eraikia. Beaz, hortarat joan gira berehala. Orduan, lehenik beren deklarazionetan badira ezin sinetsizko gauza batzu. Linguista batzuindako, unibertsitateko aintzindari batzuindako, konparazione bada frantses linguista bat 1950 publikatu zuen bere doktoretzako lana, eta hortan estudiatzen du la formation des noms en indo-européen. Esplikatzen du hitzak nola behar diren ideki. Hitz bat nahi baduzu ikusi zer ladrilloz egina den, hitza behar da ideki. Eta ez da nola nahika idekitzen al. Badira asko huts gaizki idekita hitz bat. Eta gaizki idekitzen bada, konparazionek eman dezan kalamua, denek egiten dute, latinetik, kalamus, grekaz, kalamos, eta historio, da nehorietzako jint gogorat, hitz hori nola behartzen ez meiet latineko berezitua, ez xantren grekoako, elerako aditua, hitza nola behartzen fontsez ideki. Ordean, konparazione xantrenek, da ekipa handi baten buru, jinkoak berak daki zenlako jakin duria dun ekipen lana eksplotatu duen. Erten du, kalamuindako, kala moztuz, itxu gelditzen da. Ez da, badakizi eskoraz, garia eta galbahe nola iten den. Ordean, ez da kala moztu behar. Ordean, kala moztuz, ez du kala eta gelditzen da mu. Ez du ezer iten. Aldiz, mozten mali mauzu gariren dako, galbahe, erten duzu bezala, hamu da, zera, el tallo, la tige. Galamo da, lastua. Eta da, kulmus, kusten duzu nola desformatua hitza, kulmus, latinez, frantzesez xom, ez dakit erderaz nola egiten den, bada holm, zera rusoz, eta hola. Beaz, kalamu da, gari amu, ergan nahi baita, tallo de trigo, hori ergan nahi du. Ordean, hola moztuz, kusten duzu, nolako gutsak egiten diren. Eta ez dira bakarrak, konparazione, tarrapata. Ez dakit erten den hegoaldean egiten duzuen, prezipitazion. Tarrapata. Bada grekaz, drapetez. Eta ordean, mozten du, meiet, edo xantrenek, mozten du, drap. Eta itxu, ezin du esplika drap, etez gelditzen da, ezin da esplikatu. Aldiz, iten bali mazu, hartzen mazu hitza eskuaraz, tarrapata, tarratu eran nahi du, zera lagutu, zera zarrastatu, pataz, bere zangoz, eta hitzak eran nahi du, esklaboa lasterkatzeko modua, lasterkaria, esklabo lasterkaria, eskapatzen delaik, drapetez tarrapat. Da. Edo beste profesor izan dutan bat, bada, ez dut bere izena eranen, bizi da barino, buru zagi, mozten du buru, zagi, eta argi
zagi, la luna, mozten du, argi, zagi. Bon, argi, zagi, untsa da, ezen zare da, argi zare da, zaria nola egiten da erderaz, hemen erderaz, zaria. Bon, zaria, le panier. Bueno, orduan, argi zaria da, croissant, le croissant, eta argi zaria goiti dualaik edo behiti dualaik egiten duen hori. Baina buruzagia itia, ez du nehat libratzen alitza, ez du sekulan ite. Kultura linguistiko pixka bat izan balu ikusuko zuen, Grezian badela, Homero Zaharraren denboratik haste, pros, ikusten duzu, buruz, pros, tinkatia da, prosagein el jefe, buruzagia el jefe, aintzinaria, ikusten duzu. Ara, behaz, jaun hok, ikusiko duzie, nola egiten duten. Nola? Nola? Orduan, erraiten dute, konpazione, ondoro zaharreko familia askok hedadura handiagoa du maileguarena baino. Daz, ondare zaharra deitzen dute mailegutu gabeko hizkuntzak. Omen oso gutxi litezke eskuaraz, ezen jakasik iztegi guzia, kanpotik hartia egin nuke. Beste hizkuntza batetik, partikulazki latinetik hartia. Litaike, ikusi behar da gero, horrek zer kanore izan dezake. Ordean hartzen du, bazter hitza, edo beldur hitza, ezin zatika litezke. Osagai funtzional txikiagotan, inoiz mailegutzat emateko eta ere ustezko iturria kosta ala kosta bilatzeko, grina sortu ere izan da. Ez mailegutzat baizik eta ezagutzen dugun konposatu zaharren geru zakotzat jo dezakegu. Beaz, ikusi duzie, bazter hori hola hartu behar da, beldur behar da hola hartu, hortan dute denek beren akatsa. Hartzen dute hitza, ezagutu konparazione, berek esplikatzen duten bezala, sabutu, katalanetik eta ez da gitzer, ez da hola iten lana. Hitza behar da urratu, ideki behar da ikusi lehenik, hitz bakar bat den edo bi hitzez egina den. Eskuaraz, hitz asko eta asko osatuzko hitzak dira. Hartzen balima osoik, eta kalamu bezala osoik, ez zira itzu gelditzen zira, ez zu umekeriak bezik esango. Beaz, hitza ez da behar hartu, ikusi behar da osatuzkoa denez. Gero behar da ikusi, aur izkirik, prefijos, baduen. Zabal, konparazionez, zawal, tratatzen dute, za hori da aurrizki bat. Da dia. Ezen dia grekaz, egen nahi du zeharka. Eta bada grekon, badira berroita hamabi heleraki dialekto ditugunak, tekstuak, eta zetan bada eoliano grezieran dia erten dute za. Beste batzutan ikusi da, konpazione, zirurika, da, remolino, konpazione, iteko, zirurika da, dia, bueno, behaz, hitza behar da, ideki, eta hortako behar da, kendu behaz, aurrizkiak, atzizkiak, barrizkiak, konpazione, huki erten duzulaik, bada barrizki bat, hemen huki erten da, guk erten dugu, hunki. Bada, sudurkari bat, zertzen dena, hori barrizki bat da. Horiek denak behar dira analizatu eta ikusi zer gelditzen den. Orduan, hola behin, hola presentatuta ez da errada dena. Konparazione
erten duzulaik garauna, eskuaraz, garauna da, buru ezurain barruko mamia, ezta? Garauna. Garaunak aldikal, beste kreoletan, inen du, kraneum, el kraneo, komatzen duzia, garaian eginen du, badakizio zer nahi duen, garaian, el tiempo, da isurtzen den denbora, pasatzen den denbora. Fura isurtzen den bezala, doan zera, hori. Garaian, emain du, kronos, kronik, kronologi, eta kusten duzu dena. Dena, hola da. Behin, inauzulaik ikusia joko hori, ez da komplikatia. Bertan, irekitzen zaizu, paeta bat, ate bat irekitzen zaizu, Indo-Europar hitz guzien eta zertzeko, pasatzeko. Orduan, gure Gorrotxategi eta Lakarrak bat, Mitxelena handiak lehenago, ez dute behin ere aipatzen joko hori. Komparazione, bauzu eskualaz, giltz, la llave, giltza. Giltzek emain du, aldikal, kleiz, klabo, eta guztiak, usten duzu, behartzu harrapatu, hitza ideki, behar dagozu harrapatu, ladrilua, lehenbiziko ladrilua, nola egina den. Eta hori benvenist, Emil, frantses, libandar, judu, franko-libandar bat zen, espiritu oso argia, harek du metodo hori argirat ezagri, nola behar den ideki hitza. Bere erakaslea bazuen eta bere doktoragoako epaimahaian bazuen bere erakaslea meietek berak ukatu du delako benvenist horren metodua, hitzen irekitzeko metodua. Kursazu linguistan ez dela gaur bakarrik lehenago ere kasketa gaiztoko jendia izan dela partikulazki universitarioetan. Uste dute jinko direla, bena ez dute sekulan pentsatu, menturaz ez zirela jinko. Orduan, gainerat hitzen, errua da beti, benveniz zitatzen dut, hiru letra, bi konsonante eta barnean bokal bat, aldikal. Eta hori presentatzen alda gutxienez bi formatan. Osoik, ordean egiten da razin plen, raiz jena, eta orduan baduelarik bi konsonen artean bokala. Eta izan dezake hizkuntza berian edo hizkuntzaren aizpa batean, beste hizkuntza batean, gauza bera, barneko bokala kanpora botaik. Kursi duzie, garauna ina da, gara, bada, eran nahi du burua. Ez bakarrik eskuaraz, grekaz ere ala eran nahi du, kara, burua da. Karantz eskuaraz ikusten duzie, kara ona, eta ikusten duzie garkola, gara ona, orduan, ikusten duzu, nuntik heldu den hitza. Kara, bere fontsez, kara da, zerrenike, frantses argotian, zera gaztek biltzen duten frantses makurtu batean, le kaiu hartzen dute, eta buria indako, kara. Eta ikusten duzie, karri, kara, nun atzemiten den, eskualdak badu forma hori. Beaz, kara, buria, eta gora den oro, korrife, eta garai, barkatu. Beaz, kraiaino da garaindi. Kraiaino eran nahi du bitorioa egin, nausitu, jabetu, gaitu, bestiak jo. Zu azkarrago izan, orduan. Kraiaino, kusten duzie, gara, ina da, kra. A, galdu du. Kraneumetan bezala. Hori ez da bakarrik erruan,
da edozoin morfematan, konparazione bere terra, erraiten dela bela terra eskola xaharrian, hamakabekagarren mendeko kodex kalistinoan, bada apesain izena bela terra. Bela terra, baina terra hori da, atzizki bat, eran nahi duena, ofizioa. Norbaitek zer lan egiten duen. Baina ikusiko duzu, terra hori, tria edo tlon, eta hola presentatuik, hiz batzutan, edo latinian, edo rusuan, edo sanskritian, edo hola. Beaz, hori ez du Michelenak, badu kapitulu osua, anaptizis deitzen du. Erraiten du, zuk erraiten duzulaik, konparazione kranen nako erten duzulaik. Garauna, zuk pentsatu da, ezartzia, hitzain irekitzia, bokal bat ezartzeko ezagoen lekuan. Hori, Michelena handiain legetak bat dauri. Eta hok, jaun horiek ez dute, inun aipatzen delako redukzio hori. Eta untsa soiten dela, hizkuntza pixkat soiten dela hiztegietan edo, jakinki norberak ere. Bi hizkuntza dira, gehien beren hitzetan, gehienik erro osua dutenak. Nahi bita, bi konsonanten artean, bokal bat. Euskera. Eta mikeniera. Guai dila, 3000 urte pasa, galdutako hizkuntza. Eta mikeniera zen proto-grek. Batere linguista etzen batek, hasi zen, nehoketzek. Misen, da, eta, ez dakit nola behar den prosto. Misen, guai, bai, Kretako imperio bat zen, Orduan, Mikeneran da gehiengoa hitzak errua osoik dutenak. Eta eskuara. Eta orduan, eskuaraz oso gutxi dira, tinkatuz konparazione, kali, sugea kalitu, bada gizi zer den, kal. Bada, kalo, grekaz erren nahi du, jo. Buriain gainean, jo. Kalitu, bauzu, baina bauzu, klaska. Kali erren nahi du, jo, jo eta hautsi. Ta bauzu eskuaraz, kali eta klaska, makila klaskatu dut, edo belauna klaskatu dut, kusten duzu, kla hortan, mil esker. Kusten da, hortan, beraz, oso gutxi daula, badira, zapaldu, bada, eta zaplastako bat, kusten duzu, bakarnio atzu badira, ez asko, badira. Mikeni genuan, oso gutxi ere. Eta, behaz, gure jaun horiek, hori ez dakite zer den. Ez dute nihun aipatzen. Horrek erran nahi du, enetzat erran nahi du gutxienez, kultura eskasa, edo itxu, izaitia, dutela motivazioa. Ordean, zer diote benvenistez, ageri da, edo ez dute estudiatu ondo, benvenisten lana, edo urdekerian ari dira. Erten dute benvenisten metodua jarraikitzia umekeri bat dela. Eta horren lekuko, erraiten du, nok luke ideia gaur egun atomaren fiziko legiak Einsteinek finkatu zen hek guai zertzia. Kusten duzu, xutik joiteko astokeria da hori. Einsteinen fizika ez da kambiatu. Behin fizikako atomain eta neutronain eta legiak jakinez gioztik, ez dira arte honetan, lakarrak berdileko modu batez edo bestez justifikatu Iruña beleian inadiena edo guai liburu horrekin iten dien eta zientifikoak deitzen alden huts itzela, kusten duzu, nora bintzo den, ordean, segitzen du, erenez, delako benvenist horren dako, gaur egun, ez omen luke, nehok aplikatuko Einsteinen legeak
Einsteinek harrapatu legeak, atomain eta lantzeko. Nuntik behar da, sinetxi, universitario baten ahotik publikatuik badela holako gauza. Ezin sinetxizkoa da. Orduan, emaiten duzte beste adibide asko. Erraiten dute, behaz, horien arabera, Eukliden teorema, guai dila 2005 urte finkatua, elitake gaurko geometrentzat on, Eukliden rektangulo horren gainean inaduen teorema. Holako justifikazioniak ez dira beldur agertzeko. Usteute liburu hori astuek bezik ez dutela irakurriko. Hori da eskualdunez eta laburki biltzeko jendez burlatzea. Hori jendez burlatzea da. Ez da, holako gauzak, hori euskal zaindiak finantzatia eta bere labelarekin. Ordan, miniten daut, ez gira aberats eskuarain instituzionetan, euskal zaindia badugu, bena euskal zaindian badu barnean jarra sartia, badakizu, gazna handeatzen delaik, jarrak sortzen zazko barnean. Hor, bada horako zerbait. Ez dakit publikoak badakienez, bere finantzamendiain parte handiena nondik heldu den. Madriletik. Akademia Real. Madrinetik heldu da. Orduan, nik uste baden hor gauza beltz bat. Azkenian, ez dira bestiak, astuago, Madrildarrak. Hasteko ez denak. Eta ulertu dute, frantses poeta batek erraiten ziena, le basque, sa patrie, c'est sa langue. Eskualdunak bere aberria, bere hizkuntza du. Ordian, kusten duzu, hizkuntzain sabelian, baute, langile ilhun batzuk, dirutan, ari direnak. Eta ber usainekoa da, Iruña Beleian pasatu den gauza. Ber zeretik da. Namute, hizkuntzari buruz, ina da hor gerla bat. Horien zeretik segituz, eskora xarrabia bat da. Euskara litake primitibo batzuin Karaibetako esklabuek fabrikatu duten hizkuntza bitxi hori bezalako bat liteke eskora. Dena kanpotik hartia eta hori gaizki hartia eta holako historia. Dena hola da. Orduan, hartuko ditugu beste etxemplu zonbeit. Gusten duzie, hemen segitzen alda. Bon, segidan atzemaiten dukana. Orduan, badira, ezagun hartuko dut konparazione. Ezagun, orduan, sabo, eta holako atzuerten uste, atzeman, sapo, biztan dena, latinetik hartia, romantzetik hartia, omen, ezagun. Bakarrik, ezagun behar da hautsi bada, lehenbiziko aurrizki bat, asko eta asko aditz euskaldunek, badute edo i bat hasieran. Hori ez dute ez Michelenak, aipatzen du, Michelenak hori, baina esplikatu gabe. Aipatzen du, euskaldun aditzek, verbuek, badutela bokal bat edo i hastapenian. Ez du esplikatzen, ez du erraiten du garbiki, ez duela ezer ikustekorik okman deitu Indo-Europar hizkuntzetan. Orduan, bauzu eskolaz konpazione, ebili, igurzi, itxusi, eta holakoak. Orduan, fite joiteko, ebili, eran nahi du, ibili hat eta hunat ibili, da eple grekaz.
pelo eran nahi du, inguruka ibili. Ple, ikusten duzi, ple, guaiztean erranutan bezala, pel hori, eskualak bil duen hori, i hori, edo e hori kendia. Ple eran nahi du, ibili izan naiz, ibili izan dena. Bada, igurzi ez dakite, xantrenek, badela, adiz bat grekaz, krio eran nahi du gantzutu, eran nahi du, oliboaz edo gorputza toratu, gantzutu, da igurzi. Ordean, ez dakite nola inaden, ez krio, ez igurzi, nola inaden. Ordean, bada, lituan darrez, gurti eran nahi du, esne gaina, nata de la leche. Beraz, igurzi, guri, eskuaraz, kusten duzi, guria, mantekila. Ezagunera dineniz berriz, beraz, da, igurziktiko, bezala da, ogman bat. Eran nahi du, orduan. Demora hartan, beraz, garaian, nengoen, erten nulaik eskuaraz, ageri da, hori, baduela, sudurkari bat galdurik, nen bilen, erten duzulaik, beraz, bada, sudurkari bat eroria. Beraz, bigarren aurrizkia, za, da, dia. Ordean, gelitzen zauzu, ladrillo bakar bat, gun, eta, sekatzen zira, atzemaiten duzu, gotikoan, Germanierako gotiko zaharian, kan, K-A-D-N, kan, eran nahi du, connaître, conocer, eta ikusten duzu, eta hori bera, kan hori ikusten duzu, gnosko latinez, grekaz, gnosko, gignomai, eta hori ikusten duzu, ordean, ikusten duzie, ezagun, Indo-Europar hitzetaz, inadela dena Indo-Europara da, za Indo-Europara da, gun da. Eta gun hori, zeurenik ere, heldu da ikusi, kun eki, begiain izenetik heldu da. Eta enne hori, kan hori, eran nahi du hitza bihurtia dela, begianukan. Konparazione, pasatuko niz, behala hitz verba egin, hazer. Eta zer ikusteko luke, hazerrekin, edo frantsesez fer, bakarrik ikusi behar da, latinez, fakio. Fakio zer egan nahi duen. Fakioak egan nahi du, lehenik egan nahi du, erlijionetik heldu den hitza da. Egan nahi du, biktima, jinkuek ikusten omen baitute antik goitik, guk egiten ditugun sakrifizioak, ordean, aldariain gainean ipini, biktima, jinkoak ikusteko gizan, hori egan nahi du. Eta ordean, grekaz gauza bedainako, heteka, erten dute. Ez dute untsa analizatia grekan, ez fontxean, latinian ere. Beaz, egin, ikusten duzu, fakio, perfektuan feki dauzu, hize, hiziste, etc. Espainolez. Eki, feki, duzu, eskuaraz, ekin eran nahi baitu, begian eran nahi baitu, erakutsi, hortai geldu da, eta gio, biktima aldariain gainean finkatzetik, jinda egin, produzir, gauzatu erraiteko, hortai geldu da. Eta egia, bergauzata, egia da ikus idezakuzuna. Begiak dira errefera. Begiak du lekukotasuna emaiten realki gauza baden edo esten. Ordean, egia, egin, eta horik denak, begian, gauza polita da, deitu. Deitu da, konpazune, nola egiten da, zezena indako iten dielaik eta toreadorriak eta zitar. Noait deitu auzitegirat. Deitu. Eta erakusten duzu, obenduna, nola erakusten da obenduna, primitibuek bezala gaur ere,
digituz, dedo, digituz. Eri eskolaz ergia da, ekia. Kabat sehor asko, galdu da, eta ordean, atx geldituko zen, egia, guk egia erten dugu, ez du eria erraiten, egia erten dugu, baina egiaikin beste hizbat bada, hizbera duena, eta orduan, beharrirat inabaitira hizkuntzak oro, idatzi baino lehen, orduan, beste batzuekin ez nahazteko da, gelditu hola. Bada anitzitze, hola, behar baitea, desmarxa bat burutik egin, ulertzeko zendako den forma hori. Beraz, ezagun, egin, egia, eta hori guztiak erakutsi, erten duzulaik erakutsi, ikusten duzu, hortan ere, bada, gutural hori, agertzen da, kusitan, okuz, indoeuroparrez, eki begian. Konpazione, eguzki, iruzki, iluzki, ikusten duzu hitzan nola inaden, uelioz, eran nahi du, itzulikatzen dena, helikopter, ikusten duzu, helioz, eki, eran nahi du, eki ibildaria, itzulikatzen dena, goizetik atxerat, ibildaria. Eta orduan guai aferrezaz mintzatuko gira, beste problema bat, hitz batek galdua duelarik lehenbiziko elekia. Ordean, bada latin hitz bat, lux, la luz, lux, luz, ina da, spezialisten eskutik erraiten dutan hau. Leux bat amentsin dute, Indo-Europar erroa bat izain zela, leux, L, E, U, maratxo, K, S, leusk. Leusk, leusna, da, la luna, eta historio, elucubrazio, elucubre, eta hori guztiak, behaz, ara nola inaden, leux, badu, leux, eskual, iluz, horren, I, galduta, eta iluzki, ski hori, indu, jauzin, egan nahi bitu, metateza indu. Eta ordean, kusten duzie, hortan, forma horrekin beraikin, zonbat hitz, erdal hitz, baden, hortik ginak direnak. Ordean, ez dute burian pastu ere, konpazione, horako gauzaik badenik. Horrek egan nahi du, ez dutela bakarrik eskuara, ez dutela lantu. Latinean bada, ez da garesti, bada, dikzioner etimologikoa, bada, latinaina. Ez dira denak xuxen, ez dira bada, biziki anitz hitz, latinez, esplikazionei gabe gelditiak, eskuarak, esplika dezazkeenak, gorputz, konparazione. Gorputz, corpus, corporis, errain dautzute, ez du, omen, ezer, konparagarri zakionik. Ordean eskuaraz gor bauzu, eta askoen histegian, gor, errain nahi du, la carne, eta putz, denek badakiu zer den, haidia, hatxa, putz. Gorputz da, haragi, hasduna, da bizidena, hatxa hartzen duena, gorputz. Denbora, tempus, temporis, denek arrain dautzuten, latinetik, dakor. Saluik latineta joiten zira, eta mehietek eta aucun rapprochement possible, ez dakite nola esplika. Badakite zer egan nahi duen, tekstan analizatzeko kapaule dira. Badakite garaia, konpazione dela, irauna egan nahi da, zera denbora isurtzen dena, guaiztean kronoz bezala, isurtzen dena, joaki dena, eta aldiz denborak egan nahi du le temps segmentable. Egan nahi bita puskatzen aldela, orenka eta hola. Ordean, tempora, latinetik, sof, latinean ez du, esplikazionek. Eta, zehornik hemen ere erten dukezie, guk erten duen guzia, haura, ez natu haura, ez dira, oren guziak berdin, bihar tenoria, bihar goizeko tenore goizenian behartzu hartu, treina. Eten ora, kusten duzu tenoria, erten da, ez da, ego aldean, tenorea, ez duzie, erten duzute, erten duzute edo ez? Tenorea, da etenora, eta ordean, hola bada pila hitzak,
Zendakota ez dute sekulan eskuara ezagri beren laneko material. Eskuara zen ilargitik erori harri puska bat edo meietek egiten du. On ne peut rien tirer de la langue basque parce que c'est probablement les résidus d'une famille disparue, d'une famille disparue, et on ne peut rien lui trouver de correspondant ni en grammaire, ni en vocabulaire. Eta gero erten du hatik, kasuina baita, du moins on ne nous en a pas parlé. Berak ez betu estudiatu eskuara, estudiatu zuen beste gauza frangoen artean armeniera. Eta hak lan hori inartio, armenieria konsideratia zen, eskuara bezala, zera, numeitik jin potregabeko hizkuntzak bat. Eta ordean, eskuara ez dute ezagri beren gaietan, eta hartakoz, bada, biziki anitz huts, xantrenen hiztegian, eta bai, meieten hiztegian. Biziki anitz hiz bada, ez dakitenak esplikatzen. Ordean, ez ezauna ipare, gizon hok nola iten duten. Ordean, beldur, errandauz naski, guaiztean errantzuten, beldur da hitz oso bat, ezin dela moztu. Eta bazter, latinetik dela, huastuz, eta historio, huastuz latinez, erran nahi du, bazter hutsak direla, eremu hutsak, desolatia, deuze gabekoa. Eta, ordean, da, analizatia ez da nikina, linguistek inaute, indo-europar hiz bat bada, bi ube, huaz, erran nahi du huts, huaz, eta huts, kusten duzi, ez dira, elgarte, hutsik den lekia. Horta egedu da. Beldur, latinez, bada, power. Badakiu, eta el trokatzen direla. Ezen, hor beste xendra batzu dira, beste bidezidor batzu dira, behar da, jakin, konsonantiak itzulikatzen direla, ordaintzen dutela batzuk beste. Konparazioen zintzurkariak eta aurrekariak, egiten dira. Konparazioen ekuz latinak egiten du zaldiain izenetai bat, ekuz, eta grekoak egiten du ipos, K eta P. Hori klasikoa da. Orduan, biztan dena, eskolan ere, bada hori, irakurri izan du, behin edo beste, eskolak fonetika oso berezia zuela, eta etzena besten fonetika berdina da. Hortan ez du balio, beraz, hori egiten dute nahi dute. Baizik eta eskuara esplikatu, eskuaratik elki gabe. Eskuaran berian egonez, eta ordean, konpazioen aipatu, erten dute, intzun dute, badakiu, Elizondoko ibarrian, erten dutela, aitatu, TH batekin, aipatuen ordez. Aipatu egan nahi du evoke, gauza bat ez mintzatzen ari zira, eta holako edo halako gizona edo gertakizuna aipatzen duzu. Evokar. Baika hola erten da, erderaz, evokar. Da, bada ipui, bada eskuaraz, bada aipu, bada grekez epopeia, epos, bada hitza, eran nahi du, eta analizatzen delaik da, P horren partez ezartzen duzu guturala, oiukatik heldu da, oiuka, da, kusten duzu, konpazune, abotsa, hartzen du gai, denek egin dute, latinetik, woks, sofke latina xekatzen delaik, ikusten duzu, bi ube badiela, wok, da, oiuka, ordean bat duzu, bizik anitzola, eukomai grekaz, eukomai, invokar, otoitzegin goraki oiuka, otoitzegin. Eukomai, ikusten duzu, euko, nola inada, da, oiuka inada. Harritzeko da, ez da komplikatia, ez da batere komplikatia. Burura ano ere manez, niza artean izo bera,
Ene amentsa da, gure ondotik etorriko direla ekipa gaztiak, eta gu banu kapazitate gehiago ukainutenak, dena behar da berriz hasi. Dena Indo-Europar hizkuntzen lanak anitzak berriz hasteko dira. Berriz hasteko dira. Eta ene iduriko ez da bakarrik hitzak, hitzen formak, bena badira hitzen plegatzeko moduak, egan nahi betu, sintaxia, morfologia, eskolatik den bezala hartiak. Kompazione, investigare, egan nahi betu, ikertu, gauzak sekatu. Badakite zer egan nahi duen. Egan nahi du, segitu herrestotik, aztarnatik segitu. Investigare, hori da aurrizki bat, eta vestigare, da egan nahi du, ikertu herrestuak jarraikiz. Eta bado vestigio, gauza bera, ez da gite. Aucun rapprochement possible avec aucune forme, ni en latin, ni dans les autres langues indo-européennes. Ordean, badakizu zerten, hori? Kundatuko dut, den bezala, guk etxean erten gindin herrestua, edo hatzak, traza indako, traza. Eta behin bitinan, biziniz bitinan aspaldiko urtetan, eta gure xokua ihiziko leku ona da. Eta igande batez, ihizlariak heldu dira bereno kotxeak utzia bitzuzten goizian, eta heldu dira txangatiak eta historio. Basurdia, bagin izin bai basurdia. Baina zakur puñeta horiek, azken mementoan ez dira basauntzain hestik, bada, azkoen dikzionerian, hedes, trazas. Basauntzain hestik, kusten duzu, hitza itzulia da, itzulikatia da. Kusten duzu, hestik, huestigo, ez dira akitu, kusten duzu, latina, azken milenioan, gure denborak bano azken milenioan formatu hizkuntza bat da, ene iduriko ez da dudai Mediterrane inguruan, mintzo ziren hizkuntza anitz, nik ez dut ertenal, hek eskuara zirela, hizkuntza hek. Ertenal dutan gauza bakarra da, gaur egun zugetanik mintzo dugun eskuararekin, idek dezazkegula horitaik anitzak. Nun ezten, segurasko goiz edo behant, denak. Baina, jaindu batek, horiek ehokerian ari balima dira, nik buria galdia dutala, medikuen eskutarat behar nizela, igorri ospitaleko fruitu bat nizela, ezpeita hola, dena analizatzen duzulai, behin metodo bat harrapati hau zulaik hitzak nola behar dien ideki, hor diazilaik, guai erran dauzut, hesitik, erten duzulaik onbazune, barrenetik, gizon horrek, zarkeria, barrenetik dik, frenetikoz. Orduan, frenetik da, ikusten duzu, hitza, fren, bada grekaz, fren erran nahi du barnia, tripa barniak. Erran nahi du batzutan, erran nahi du tripa oihala, estomakain gaineko oihal hori, diafragma, erran nahi du bihotzain ingurian den tauler hori, eta erran nahi du gogo gora beherak, amodioa, herra, kolera, eta hori frenetik, kusten duzu, barren, kusten duzu, barren, azken duzu, soitia, askoen dikzionerian, kusten duzu, barrenek hori guziak erren haitila, erren nahi du tripa barneko gauzak. Eta barnetzarra, gizon horrek barnetzarra du, edo barnetik gaiztakerian ari da, barnetik helduzako bere pozoina, frenetik, kusten duzu, hitza, ez da bakarrik errua, da hitza, ja, da... Bueno, ez dakit, hortan utzi behar dugunez, hala segitzen aldugu, Ordian, lakarrain eta hiztegitan hartuko dugu ediozoin, hautatzen dugu baino, zoin nahi den. Ohartu. Horrek eman gitu, xakurrain izenerat, horra. Hor hartzan horra, igiz horra,
txakurra, badakizu nola esplikatzen duten txakurra, otso eta kompozizionetan, etxa mendi bezala, txa. Ordean, hori, ez dakit nolaz, usten dute, txa, eta makur, usten duzu, makur da, hamukur. Egan nahi du, hamukur, egan nahi du. Hori, makulu usten duzu, nuntigina den, makulu, denek garen, bakilun, latinetik. Ordean, irlanderaz bak iten dute, bi, ke, tipikin, eta hola. Beaz, ikusten duzu, nola ina den. Orduan, ohar badu erantzukizuna grekaz orrao. Eta linguistek berek aitortzen dute, orrao eran nahi du begian hartu, begian ukan, begian atxiki, ok, rao, behaz, ka hori, eskuaran bezala, galdia da, ka hori barnean dela egiz baten barnean, bizik eize bidean galtzen da. Ordean, ohar, eran nahi du ok-har. Egan nahi du, ikusten duzu, aglutinatia da. Ok horrek ez du bihurtu gabeko hitzez inadelaik, puskez inadelaik hizkuntza bat, erten duzu, aglutinatia dela. Komazione frantzez, hotel dieu, erten duzulaik edo chassonneige, edo erten delaik, mantener, eta hola. Horiek dira aglutinatiak. Egan nahi da, hitzak ez du giltza gramatikala berekin. Hurrandiak dira, bat bestiari hurranak dira. Ok-har da, hori da. Egan nahi, muntxalaz berdike ekian hartu, luz exe da, ok-har egan nahi du begian atxiki, eta eman du grekoz, orrao. Eta aitortzen dute berek, linguista handiek, ez dela, ez dakite nola behar den analizatu orrao. Badakite zer egan nahi duen, baina ez dakite horrean. Bada grekian bauzu oiko ouros, gardien de la maison, oiko, eta ezagria da tekstuetan, edo etxekanderearena, etxea zaintzen duelari, gizona ostatian delarik, edo historio, okar, behaz, oikouros, etxeko zaindaria. Eta sanskritera, hek ez dira Cesaren tropetik, edo Pompein tropetik, etorri, indietako jendeak eskualerri ezen denak baizik eta romanikotik heldu direla eta historio. Bada, pasuz haurua, pasuz arva, pasuz horua, eran nahi du, horra, xakurra. Eta ordean, Michelenak edo Gorotxategik eta Lakarrak, erreten dute, otso makurtia. Deaz, otsok galduluke o, txa, baliteke, txa, kur, makur, txa, kur, liteke, otso, bihurtia, etxekotia. Makurtia bere basa izaitetik, paregarri liteike gixartareko jendeak badira, irria zer den, paretzen, pare zer den ez bide dute jakinen, holako gauzak erteko, ezin txinetxizkoa da. Ordean, eta biztan dena guz, txoro batzuen dago gauzkate, baizik eta erranda eta izen ospetsuek erran dute, mehietek erran du, eskolatik etzela ezer ateratzen ahal. Bada Michel Morvan bat bizi da ono, pena dut bere izenaren agertzea, Uralo altaik, badakizu, Hungariako eta hizkuntzen gainean, hoitaik heldu dela eskuala eta holakoak ikusten duzu. Badira, Afrikako hizkuntzekin konparatzen dutenak, ez dakit zer eta zer, badelaik lana, linguistikan badira tonak liburuak agertuak direnak. Greko bidea, latinain bidea, hortan dira gehienikinak. Eta anitz, geho bada germanikotan, biziki anitzinak. Iduriz ez dira interesatu lan horiak. Ez dira interesatu latinain, erraiten dute latinetik hartia ditu hitzak, ikusi duzu ezagunen dako nola inauten, sabo eta historio. Ordean,
ez dute, eta ausartzen dira, holako liburien publikatzen. Liburu hori pasatu dut, higatia dute, xintxikatia dut, hameste erabili dut eskutan. Ez maite nuelako, lanaingatik. Bena, holako liburu bat, hori da zientifikoki krimen bat. Holako liburua ezartzia jenden eskutan, gainerat diruz ordaindua dena, hortan gira. Ongi, bai, ongi. Eskerrik asko Einaut. Jakina da, asko gaudela zurekin, eta gero eta gehiago garela, baina asuntoa da, zer egin? Pardon? Zer egin behar dugu hau zuzentzeko? Bide honera eramateko hau? Hau, ahal bada, guai diren ale horiek zuzentzeko dira. Badira kokilak barnean eta badira antxe gauzatzu zuzentzeko. Laster eginen ditugu, nik konpazione, sakelatik aintzinatzen aldugu behar den dirua, eman dezan 50 ale egiteko. Orduan, amentsik ederen aliteke, Gorrotxategi jauna eta Lakarra jaunain estudianten eskutan ezagri. Ezen, hek ulertuko dute, zertaz den kestionia, gure lana zertaz den. Estudiantehek puskat formatia betira hizkuntzen hunkitzen, hizkuntzetik lanian. Eta ez, hori litake ene amentsik handiena. Egen nahi baita Gasteizeko unibertsitian, Iruñeko unibertsitian, Bilbaoko unibertsitian eta Donostiakoan. Eta iparaldean guk gaurek saiatuko gira, sehaskain bidez edo ikusiko dugu euskaraz jabetzen diren euskal hiztegiaren zera, epe eta hurietan estudianten eskutan ezartzen. Ezen, nik aments nuke, ni orotanat hunki hartzale bat niz. Bena, guai gazteak direnak, 26 urte dituzten holako batzuri ideia sortzia, ikusiko dute erreferak. Nik maiten dutalaik eskuadazko hitzain ordaria konparazione grezieraz, horrealdiak eta denak markatuak dira. Holako liburia, holako horrealdian atzemana da, beraz, edozoin estudiantek verifikatzen aldute, umekerian ari girenez, ala lan seriosa den. Eta erten aldauzut, hortzetako jaun hori bezalako gizon seriosik ez duzie biziki harrapatuko. Eta horrek beti irakorria du, berriz horrek eta kontradikzioniak balima dira, edo dudako gauzak badira, ez duzten pasatzen. Txomin daban kasu perito formazionia du, eta perito bezala minuziosa da, eta gauzak kontrolatzen ditu. Gazte askorekin, eukidonik hori berbeta, hori mintzakia. Baina, danak daukate asmo bakarra, tituloa lortzea. Ze tituloak dira gaur egun, bizimodoa ataratzeko giltza edo bidea. Eta hori, orduan, dana daukagu gure aurka. Barkatu errazu berriz. Gazteen asmorik handiena dela tituloa lortzea unibertsitatean. Titulua? Tituloa da. Ikasketa gainditzea eta papela, diploma lortzea. Behin errantzautan, eta Donapaleun, elkarte bat badugu, zabalik, kulturala, eta hartan, otsailetan iten ditugu 4 gau, hartan, hegoaldeko estudiante bat, zoritxarrez enakon hitza ez telefonoa hartu. Lakarrain estudiantia zen, eta errantzatan, menturaz intzunen du, irratitik edo oraiz, errantzautan,
Iruña Beleia indako erten bazuten etzela faltsukeria, abertitu zituela, erakasleak abertitu zituela, zero puente bat ukain zutela, egan nahi baita, titulia, zuk aipatzen duzun tituli hori, por el culo. Eta ordean, baina ez du importi, titulia inbiltzeko behar da somitaldiz bizkarrain apaltzen jakin, gero behin titulutuz joztik, ezartzen aldira, zangoz gora, jaun horien laneko manerak, eta Madrilek uste du biziki abila dela diruz eta ohorez, badakizu, ohorez loren pian lehertuak dira, gure jaun horiek Madrilen, omen, nik ez dut, hemengo berriak untsa segitzen, baina. Lehenik, Lakarrei buruz, ni bat nator Maria Pilar Forcade Genevako Unibertsitateko katedradunak egiten dion kritikarekin, eta kritika da, ez bakarrik hitz bat edo bi gainean, baizik eta Lakarraren metodologia axiomatikoa dela. Jartzen du paleeuskera, lehen euskara, dela konsonante, vokal, konsonante. Eta horren arabera, axioma, dogma horren arabera, klasifikatu nahi du lehen euskara asko lexiko guztia. Metodo horrek porrotera darama. Zaila, hitz bat edo beste barik da, metodologia osoa. Hortan, kritika hori egiten dio Maria Pilar Forcade, eta horrekin baldator. Ero, lehen euskaran aurkitzen dut konsonante vokal, konsonante oso gutxiengoa dela, oso eredu hori dela minoritarioa, oso minoritarioa, kar, adibidez, kar, gar, eta holako besteren bat, baina gehien atira dira vokal, konsonante, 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 vokal. Ahoski. Eta... Ahoskideak. Ahoskideak, konsonante. Bai, badakit bai. Ahoskidea... Erten duteko bazune, ahoskidea da vokala, ez? M eta P ez zirela. Bueno, hori... Bata, horrean, aipute aintzin euskara. Hek, badakite bezala, zertzen aintzin euskara. Aintzin euskara ideia baten ukaiteko behar da Indo-Europar hizkuntzak lantu. Han lana inik dago. Han lana inik dago. Konparazione, eder, erten dute aintzin euskaran, deder zela. Odol, dodol zela. Hori da... Konkurta... Bere metodologia utzala da hori. Utzala. Ordean, kusiko zu, ez dela demora galtzen, beste hizkuntzetan ina diren lanen ikasten. Eder da, eizera zira maitia, eizer, xubrotarrez, eidos, bada grekaz, eta erren nahi du, eite, karantza. Karantza, kusten duzu, eder, eta bada, eidar, eidalimos, erren nahi baita, biziki eite handikoa, eidalimos, eder, hola nola inaden, eta odol, hori politena da. Dodol nuntikin dute. Horrek ez dugu zentzurik. Kompazioen deia anglosaxonez, erten duzu, blood. Zaude zer nahi du bloodek, bloodek erren nahi du uholdia. Ordean, uholdia da hiz bat, kompozatia eskolaz, urholdea, erren nahi da diluvio, horrek ginkoak berak daki zonbat hitz baden hortaik sortuik plo grekaz,
Egan nahi du hurian ibili, untziak ibili, mainatu, eta hola. Plos, eta egan nahi du flo, ez dakit espainolez noa, fluir, espainolez. Kusten duzu nola den hitza. Ez da hori, nihok ez du lantu. Duzu ikusten odol, eta zera, urolde lantzen duzulaik, ikusten duzu, bere errangura guziak atzemaiten duzu, latinian, atzemaiten duzu sanskriteran, atzemaiten duzu blood, anglesez, flow. Odola da gauza, iten duzulaik pick-up, Galdera da, ia ados zauden, hemen egiten zen euskera, hemen koba eremuan, Akitanea Zabalean, egiten zen euskara, bi silababikoa, sortu zela oindala 18.000 urte, eta emigrazio bat egon zela Madalenean zea hemen, oindala 10.000 urte. Emigrazio hori zabaldu zela Europan zehar eta harago ere bai, ez? Orduan, orain datozkigun hitzak, helenoak, grekoak eta latinezkoak direla joan etorriko maileguak. Hau da, joan ziren euskaratik, Madalenean zentik, eta datoz, oraingo terminoak klasifikatzeko, definitzeko, zientifikoak, medikuntza, datoz batina, joan etorriko mailegu. Orduan, ez naiz historialaria, ez naiz arkeologua. Nik bakarrik baditut frantsesezko hiztegi bat inadutana. 3.000 bat hitz nagusiak, eskuarazko hitz nagusi garrantzitsuenak lantuak dira. Denak Indo-Europar pur pork. Garbi Indo-Europarrak dira. Orduan, guk ez dakiu eskuara nuntik gina den, gauza atzu badira badazkiunak beste hizkuntza frangoindako, konparazione hego aldeko Asian, hego ekialdeko Asian, bada gune bat, 2.500.000 kilometra kuadro iten nuena, bada 1.000.000 jende han bizi denik, jinkoak berak daki zenbat hizkuntza diferent, puskila, itzulikateak erlijionia berdin, dira estaduen historia ez dakiu. Laborantzaini historia erakasle izaniz, gauza horren, eta baliatu ditut, Sabantek egin lanak. Ez dakiu laborantziari emaiten zatzko 12.000 urte sortu zela. Baina, hua bano leheno bada, 2.000.000 urte gizona bazela. Eta bizi zen. Orduan, nik ez dut ertenal eskuaran nuntik heldu den. Hizkuntzaz bakarrik naiz mintzatzen. Hizkuntza ez da komplikatua, baduzu eskuaran gauza berbaten erraiteko 2, 3, 4 forma. Hoitan zomait format harrapatuko da Lituandarrian, besteat harrapatuko da Armenieran, besteat abestikoan harrapatuko da. Semitikoen hizkuntzak ez ditut hunki, ez da ene mundua, ez dut hori landu. Hara, da hori badira ez da erreposturik ene partetik hasteko, izaiten al eskuara nuntik edo emigrazionia edo zer den, gauza zeurra da hizkuntza itzela aberatsa dela. Izigarri hizkuntza aberatsa dela, eta da hizkuntza ez da mendian sortu hizkuntza. Badira hitz asko, sofistikatuak direnak, konbazune eskaratza, ez dakit erten duzien eziek hemen eskaratza. Eskarra, eran nahi du grekaz forlengua, su egiteko barne bat, temperatura, ordean, konbazune metalurgia etzen, izain espalitz izan eskarra, eskar atz. Bueno, hortan utziko dugu.